xaharrak entzun ditugu kantuz. Baina gaurko ekitaldi hau ere biurgune batean kausitzen da, eta uste dut gaurko mezua edo hitza izaiten aldela ere transmisioa, atzokoa biztandena gogoan, biharkoa eraikitzeko gisan. Hemen dugu Amets Arzaluz. Amets Arzaluz bertsularia, eta hunek eskainiko dauku orain poema bat, uste dut musikaratua. Badakigu janik korrika egunean zoine derki aipatua izan den hunen hitza, eta uste dut pixkat manera berezi batez bere leku hartuko duela ere hemen. Amets Arzaluz. Ez da sobera poema bat, irakurriko dudana, ohartuko zizte. Lehen aberri eguna ospatu zelarik, enige oino 20 urte eskas nituen zerotik ondatzen hasteko. Beraz, guai 30 urte baditut. Erraiten da gazteak pixkate transgresoria izan behar duela, edo ez dut errebeldia oino sobera apaldua. Behar bat transgresio bada inen dutana, baina irakurriko ditudan gauza guziak pentsatzen ditut, beraz. Ez dut, pentsatzen ez dudan gauzari botako. Badira egia erran gauzak ulertzen ez ditugunak edo bederen, nik sobera ulertzen ez ditudanak. Itxasuko harrian hemen, enbataren oinarrian, ez da frantsesezko hitzik ikusten. Artu dut azken enbata aldizkaria, eta askilan izan dut, hitz bat atxematen euskarazkoa. Min eginen die batzuri, eni ere mingarri zait, iruditzen zait 50 urtetan abertzaletasunak ez duela beti euskararen gaia serioski hartu. Militante abertzaleen gaiatu hainitz entzun izan dutena inguruan, bai eta politikariak frantsesez. Ez dut sekula ulertuko nola hizkuntza bat transmititzeko bideak zabaltzen hainbeste eman duen jendeak, hain indar guti duen gero erabilpenerako. Nola gizarteko diglosia bat uzkaltzeko, dena emateko presten jende bera, gero hain ez gai den bere baitako diglosiak iraultzeko. Nola euskara hain gartxuki aldarrikatzen duen jendea, gero frantsesez mintzo den. Euskaldunak izan nahi dugu frantsesez biziz, erresiago zaigu hainitzez. Kontra egiteko pres gara, suprefet arrobati, hezkuntza eredu frantses bati, hizkuntza politika jakobino bati, poliziari intelektualen teoria xobinistei, lege arrotzei, burokrazia administratibo amaigabeari, gure poltsiko utzei, estatu bati, biri, kontra, gure buruari izan ezik. Gure baitako karriketan ez dugu manifestatuko. Ministroekin hitz egitera eseriko gira, presidentearekin behar baldin bada, baina gure buruarekin ez dugu aurrez aurre jarri nahi. Ez gara hainbestetara ino apalduko. Alta hizkuntza gardazten duene izaitea, eta ene herria ardatza hautsirik daraman gurdi bat da, okerrena da, ez dudala beti nik konpontzeko borondatea undirik ikusten bazterretan. Batzuk diote hizkuntza zari naizelarik, integrista bat naizela, Talibana ere entzun izan dut. Ez nekien hemen koherentea izateari Talibana esaten zitzaionik. Bada Talibanen lurraldera pusan autenez, kasik araino zabaldua den Afrika iparraldeko berber edo bere-bere herriaz nahiko niztueke hitzegin. Ea kontzientzia ariketa bat egin dezagun balio duen bederen, eta hain gordinki hasi dudana goxoago bukatzeko bederen.